Ikusi dugun iruditan, evoluzioaren mapa ezaguna agertzen da, humanitatea, edo gizatasuna hitz egiten denean, homo hori, humanitatea, hombre, gizonetik datorkigulako, eta horra euskagu askotan eztabaida filologikoak, mantendu behar dugun giza, ez dugun mantendu behar, nik ez dakit askotan mantendu behar den edo ez, baina eztabaida bere horretan maigainen jartze ezinbestekoa, ze zentzu ote dauka dena gizonek egindako, gainera progresiboa, deno dakigunean evoluzioa zuaitz bat izan dela, ez dela izan, ez da, bata bestearen atzean jarraipen progresibo bat, era berean oso adin tarte berdineko gizonak edo hominidoa representatuta dauden zerbait, eta niri beti bizkagarrazia egiten didana, baina beti badirudi evoluzioaren gorena dela gizon zuri bizardun bat, ez? Eta hor ere, hominidoen kolore guztia ere egokitzen da, eta hau da, humanitatea edo zentroa zari garela, eta zentro horretan androzentrismoa dagoela, ez? Eta hor ikusten genuen beste irudi hau, hortxe dago, ez? Begira, ez gaude dituta, honetara, eta hemen ikusten dituguna harrak eta emeak, ez da, evoluzio horretan jarraitzen du, bere horretan retratuak, nahiko mentalzentrista izaten ere bai, baina egia da beste argazki bat agertzen dela, ez dela gainera horrelako progresio bat, eta utxuago gaude goiko iruditegi horretan kokatzera, beko horretan, baino ez da, gero ikusi dugun beste bideoan agertzen den hori. Baina, historian zehar, eta gebre bizitzan zehar, eta zupentza, neskatile batentzat, ze garrantzitua izango dan, irudi hauekin hastie, eta ikustie, parte zarala be bai, ez da? Gizarte osoaren zat, baina nahi dut esan gehitu, dagoena erakutsi. Eta gainera jaski ez dakit hola tokatu ezaizun, pixkate horrelako museoak ikustea pixkat historianak, eta azken hamarkadatan saltoa izugarria da, ez da? Duela hogei, gu aurra ginenean edo, iruditeria androzentriko horren nivela gaur egun jarraitzen du egoten, baina egia da, hainbat ezagutza beste kezka batzu daude, ez? Eta literaturan eta gaietan eta divulgazio kontuetan, telebistan behitu zeri buruz horretan gauzen, eta gu programa honetan askotan hitz egiten dugu buruz, baina egia da. Beste foku batean jartzen da, gainera oso kurioso egiten zaiz, hau da, guai del Paraguai jarrita digitalki irudi berdina, ez da, baina hor dago garapena, eta hor ikusiko dugu, parametroak ez direla guztiz aldatu, hau da, sortzen diren baliabide asko eta askotan errepikatzen dela, ikusiko dugu, ez, begiak argitzen zaizkio, beti da, hau da, normatzat hartzen duguna, bestelako korpu bat ikusiko bagenuke aldatzen, ezoikoa izango litzateke, baina hor dago, ez, normak, eskeztu esplikatu beharrik, norma hori da, ez, esplikazio beharrik. Azalaren kolorie be bai, klaro. Izugarria eta adintarte bat, adultismo ikuspegi batetik, baina esaten genuen, gaur egun adibidez museotara, ez dakitula deniz eta Apurrakako museoa da, azken urtetan egon naizen ederrenetako bat gai honen inguruan, eta hor ja representazioak desberdin daude. Gorputzak daude, hominido desberdinenak, giza, harrak, emeak, eta adibidez beste dokumental bat ikusten, eta Madrileko begira eske izugarria da, gizontxuena hilezzuria. Irudia bereziki oso potente iruditzen zetan, oso modernoa, baina berdinari gara retratatzen, ez da. Eta adibidez museo baten oso politia iruditu zitzaidan, eme bat retratatu dute horregatik, ez daia beste leku batetik ari gara kontatzen hau dena, oso politia zen eme bat, lantza batekin, bere sileksoko zara eta lantza handi batekin, sexuaren araberako lan banaketa ere guk orain arte behintzat, oraingo terminotan errepresentatu dugulako iraganean, da orduan historiaren mitoa, bainoski historia bat zeuden, baina biltzaileak zeuden, eta zeuden mila gauza, baina gure museoetan zerbaitegatik jarri ditugu historiak. Eta adibidez beste honetan zen, lantzarekin... Eta gainera, ez dagoenin konprobazio hori eginda historikoki. Hori da. Batzutan gauza batzuk, egitate batzuk dielako demostratu izan dena, baina hau ez. Hori da. Gizonak izan egoten ziela, eta emakumeek bilketa lanetan, eta ez dakigu. Ez dakigu, baina... Agian nastut egoten ziren talde txikiagoetan, ez dakigu. Eta gainera oso familia nuklearreko rol banaketetan eta lan banaketak egiten ditugu, ez? Eta horregatik zen polita, lantzarekin agertzen da, eta beste eskuan agertzen da mantzanilla lore batekin. Eta niri, zoragarri eruditu zitzaidan, ez da zergatik. Sexuaren araberako lan banaketa beti dago, generoaren araberako historian beti egon da. Kontuak hori egon arren ez daukala zertan desiguala izan. Baina jartzen garenean iraganera begira, eta metalurgian jartzen dugunean indarra, eta metalurgia garatzeko sortu behar izan den teknologia guztia, eta sukaldea bezalako gauza bat, biziraupena eta strukturala izan den derrigorko langintza bat, karo, zenba jende hilko zen beharrezko gauzak ez jaten, ez dakit ze frutu ezin zelako jan, hori dena ezagutza horri, etzaio inungo aitortzarik eman teknologiaren garapen izugarria ekarri zuela, ez da. Sukaldatzeak, Juan Ignacio Pérez Iglesias, nagoela guna da, les izango txut. Sukaldatzeari esker, daku garune handia eta pentsatzeko gai gara. Nahi dut esan, gizaki egin gara,
azkanien energia gitxiago metabolismoen erabiltzen genuelako, eta orduen horri energia dana burora joan dalako. Beitu ze garrantzitsua izan da, sukaldien aritzi eta gauzak sukaldatuta dauzenak jatie gure garunerako, bestak beste, eta erreproduzioa, umiek izatiaren erditzearen gaitasun hori, zein dar daukan horrek, inoiz ez da kontuan izan. Inoiz ez da kontuan hartu, eta gainera hor dago, ez? Ze balio daukan gerrak eta hiltzeak beste nonor, eta jaiotzea. Eta esaten zuen bidetik, ez? Gerra eta mantenua. Gerrak salbuespena dira, bizitzan zehar gerrak momentu konkretuetan ematen dira, baina historia kontatu zaigu horren arabera. Baina mantenu lanak egunerokotasunekoak direnak, horiek ez dira kontatzen, ez? Hori ez atapurkan da hori epatu izan dugu, baina badaude Mikelon eta badaude horrelako ze batzuk ezur batzuk topatu dituztenak, fisikoki baldintza, ezintasun batzu zituztenak eta zainduak izan ziren. Eta hartu zituzten kasi 40 urte. Eta hori horrela bada begira mantenu lanek zelako pixua, ez? Guzti hori, ez? Zaintza, erdiguna. Eta karo, ez da problema, horiek banatuko zituzten, gizarte guztietan banatzen dira. Kontua da gaur eguneko ikuspegitik, bat bisiblea, ikusi egiten dela, eta bestea ez, ez? Iruditegi haue bai, ez da, bere egunean hitz egin genuen, bako bazulotako Mari Bert izeneko paleolitikoan eta prehistorian aditua den emakume batek ere erabili izan ditu, eta dela esatea, karbono probengatik jakin dela, adibidez guke gure isurialdean, Kantauri isurialdean dauden esku asko eta asko adibidez emakumezkonak direla, edo aurrenak direla, ez? Eta beti interpretazioa izan da guztiz kontrara, eta espada ere berdin da, baina da, ikustea posible dela, badirela, ez? Edozein sujetuk, historian zehar izan duela protagonismo bere izateko aukera, bere horretan eretzako kriston galdera berezia da, eta horren arira Willendorfeko Venus eta zere bere egunez deitzein genuen, da ni gainera netzako zore harri zentzen hau, ze hor dago ez, berriro ikuspegiaren kontua oso ondo gelditzen behar retratatuta ez da, orain arte pentsatzu izan da, beti dela txamanak eta gizonezkoek irudi mitologikoak irudikatzen zituztela, eta orain arkeologo batzuk esan zuten, behar badazirela emakumeek euren buruari begira, ez, hau da ikuspegi aldatzea oso garrantzitsua da, ez?